Pegasus kasuak 7 galdera sortu ditu asteazken honetan, Kongresu Espainoleko osoko bilkuran Sánchez presidenteak urak baretzen eta denbora irabazten saiatzea erabaki duen bitartean, Robles ministroak zeneiren gezurtatzeak argudiak eta defentsa berretsi ditu. Inork ez du argitu gobernu hau erantzulea ote den. Errezteko bozeramaile Gabriel Rufianek egindako lehen galdera baten aurrean, Sánchezek argudiatu du gardentasuna zeneiren barne kontrola ireki izan dela. Gehitu duenez, herriaren defendatzaileak azterketa bat egingo du, kontuan izan da beste demokrazia batzuetan oso aurrekari gutxi daudela. Sánchezek gogoratu duenez atzo iragarri zen gastu sekretuen komisioa desblokeatuko da, eta prest daude paperak desklasifikatzeko ere justiziak hala eskatzen badu. Hori bai, Sánchezek ez dio erantzun, Rufianek helarazi nahi zion galdera bakarrari gobernu honek agindu ote duen independentismoa zelatatzea. Así que la pregunta no es aquí si se ha espiado, si se espía o se espiará. La pregunta es si esta vez ustedes lo ordenaron. Transparencia es, por ejemplo, el haber abierto un control interno en el propio Centro Nacional de Inteligencia. Objetividad es que el Ministerio de Defensa haya dicho que sí a un examen que va a liderar el defensor del pueblo ante el Centro Nacional de Inteligencia. Pocos precedentes existen en otras democracias occidentales al respecto. Vamos a rendir cuentas, señoría. Ayer mismo, precisamente, se desbloqueó la Comisión de Gastos Secretos precisamente para poder compartir de manera plural ante toda la Cámara esa información. Silencio, por favor. Y nos vamos a tener a la ley, señoría. Arratsaldeon guztioi egungo gobernuaren erantzunkizuna argitza izan da ere, Euskal Herria Bilduko Jon Iñarrituren nahia, kasu honetan Felix Bolaños presidentzia ministroari interpelazioa egin dio. Honek ihes eginez erantzun du, hala Iñarrituk ikusarazi dio gai honek krisi bikoitza sortzen duela eta gobernagarritasuna ere arriskuan jartzen duela. Usted sabrá que esto pone en peligro la gobernabilidad y la estabilidad. ¿Y ustedes qué han hecho? Usted el domingo proponía 4 medidas. Que pueden ser un paso, pero es que son completamente insuficientes. No estamos hablando de solventar o de aclarar una situación sensible en una comisión de secretos. No, estamos ante el mayor escándalo político de las últimas décadas. Nosotros no queremos que este gobierno se vaya a pique y que venga la ultraderecha, no. Pero por eso mismo, por esa misma razón, nos preocupa la situación y vemos que ustedes no están haciéndole frente como se debe. Porque es incompatible ser una democracia y que se espíe a la oposición. Ustedes esto lo deben aclarar cuanto antes porque la situación apremia. Ondoren, EAJko Aitor Estebanen galdera etorri da adierazi duenez ez du argi ikusten Espainiako gobernuak zer lege artikulutan babesten duen gai horri buruzko azalpenik ez ematea eta gaineratu du kasu horretan legea aldatu beharko litzatekeela. Gainera Estebanek erreplikan esan duenez, batzorde horretan parte hartu zuen dagoeneko berak eta horrez da inoiz sekretu bat kontatu. Hala Estebanek ez du uste, auzitegiek banakako 75 entzuketa onartu dituztenik zeneik iradoki bezala frogarik eman gabe. Señora ministra, ¿qué artículo de qué ley le impide dar información sobre el uso del programa Pegasus por parte del Estado? Se lo digo porque usted así lo manifestó y claro, si esto es así, que no lo creo, estaría aún más en unos parámetros dignos de Moscú que de Madrid y por lo tanto habría que cambiar la legislación. La Comisión de Gastos Reservados no va a solucionar nada. Yo estaba allí, nunca se ha contado un secreto, nunca se ha contado un secreto. En Estados Unidos y en el Reino Unido ya estarían con una comisión de investigación. Usted nos dice que el CNI actúa bajo parámetros legales. Y claro, hay que creerle, y hay que creerle contra toda evidencia, porque el programa Pegasus solo se vende a los Estados. Y porque es increíble que el juez del Tribunal Supremo autorice más de 60 escuchas individualizadamente y durante más de 3 meses. Eso no se lo traga a nadie. Adi jarraituko ditugu Pegasus auziaren bueltakoak, orain baina badugu heltzeko bestelako lerrobururik. Frantziar hauteskunde legegileei begira ezkerreko abertzaleek Euskal Herriko 3 hautetx barrutietarako hautagaiak aurkeztu dituzte Bart Biarritzen lehen lerroan, Egoitz Urrutikoetxea, Matilde Ari eta Peio Dufau ageri dira. Frantziar estatuan eta Ipar Euskal Herrian ere ekainean izango diren hauteskunde legegileei begira, ezkerreko alderdien arteko aliantzei buruzko eztabaida irekita dagoen honetan, Euskal Herria baik pauso bat egin du aurrera
bere hautagaitzak aurkeztuz. Apirilaren 26 honetan Biarritzen ezagutarazi dituzte Parisen diputatu izateko asmoa luketen hautagai ezkertiar eta abertzaleak. Ekainaren 12 eta 19 izango diren bozetan, 3 hautesbarrutietan izango ditu hautagaiak koalizio abertzaleak eta bere kanpainan trantsizio ekologikoa, lurra eta etxebizitza izango dira gai nagusiak. Parisen Ipar Euskal Herriaren ahotsa defendatuko duten diputatuak segurtatzea garrantzitsua dela baieztatu zuten atzo aurkezpenean, esanez azken 5 urteetan Korsikako 3 diputatuek zein Paul Molakek erakutsi bezala garrantzitsua dela bertakoen interesak defendatuko dituzten diputatuak lortzea. Hala kanpainan gure eskuleloa zabaldu nahi duten. Gauzak horrela Batasun Popularreko burua Melentxon dagoeneko hasi da ezkerra mugitzen parlamenturako hauteskundei begira gaur egin du Alderdi Sozialistako ordezkariekin lehen bilera, izan ere sozialisten botoak bilduta Melentxonek Asamblea Nazionalean ezkerreko gehiengoa eskuratzen baldin badu lehen ministro izatea lortu dezake. Eta gaiztalatuta desagertuta dagoen pertsona migrante baten bila ari dira larrialdi zerbitzuak Bidasoa ibaian gaur goizetik Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, hilaren 18an Lesakako gune malkartsu batetik behera erori zen, beste 2 etorkinekin batera muga pasatzen saiatzen ari zenean. Berarekin batera zihoazen beste 2 pertsonek atzo jakinarazi zieten, gertatutakoa migratzaileak laguntzen dituen gobernuz kanpoko erakunde bati, eta erakundeak larrialdi zerbitzuei eman zien abisua. Bestaldetik hezkuntzan arreta jarrita pai ingelesez ikasteko programa legez blindatu nahi du Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Kontseilari Carlos Jimenok argi du prozedura irakasle izateko lan deialdi publikoetan, baldintza gisara jartzea ingelesaren ezagutza eta era horretan pai ikastetxetako lanpostuak egonkortzea. Prozedura ez ezik bidelaguna ere hautatu du PSNek Navarra Suma lege proposamena aurkeztua dute Nafarroako parlamentuan dagoeneko eta biharko osoko bilkuran onartu nahi dute. Horretarako gehiengoa baitute bi aldeek. Kontra azaldu dira ordea gainerako indar politikoak, baita Maria Txibiteren gobernuko kide direnak ere atzo, lege proposamenari buruzko azalpenak eman zituen Hezkuntza Kontseilariak parlamentuan, Euskal Herria Bilduk Ezkerrak eta Alduguk hala eskatuta, Jimenoren esanetan, langileen baldintzak hobetzeko xedez erabaki dute lege aldatzea. Gaurko Jimenoren agerraldiaren aurretik legebiltzarraren aurrean, elkarretaratzea egin dute LAB, Steilas, ELA eta UGT sindikatuek lege proposamenarengatik protesta egiteko. Sindikatuon esanetan eskubide desberdinak dituzten 2 irakasle talde sortuko ditu arauak eta ziurgabetasun juridikoa eragingo die funtzionarioei. Ordea lerroburuekin bukatzeko kulturan eskageitanek gau agur esango du 14 urteko ibilbidearen ostean talde donostiarrak iragarri du. Ibilbidea amaituko duela eta azken kantu bat argitaratu du. Agur esateko bira bat egingo dute ere eta laster iragarriko dituzte datak. Bai agur esatera gatoz eskagitan musika taldeko kideek hala idatzi dute bart euren sare sozialetan. 14 urteko ibilbideari amaiera ematea erabaki dute donostiarrek eta agur esateko bira baten bidez egingo dute hori esan dutenez, laster iragarriko dituzte bira horretako kontzertuak eta bitartean oharrarekin batera euren azken abestia argitaratu dute, 112 izena duena. Albistegi bukaeran entzun ahal izango duzue bat bi abestia eta lerroburuak horrela direla Donostiara egingo dugu salto orain, bertan baita Udane Arbeo lankidea, Udanea azpiegiturei helduko diegurain izan ere, abiadura handiko trena Bilbora sartzeko korridoreko obretarako kudeaketa agindu hori baimendu du Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak berriki zeintzuk dira xehetasunak. Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari eman dio abiadura handiko trenaren trenbide sare berriaren Zaratamo eta Bilboko erdialderen arteko tuneleko obrak egiteko ardura. Hori hala Euskal Trenbide sare arduratuko da kudeaketa horretaz eta berak egingo ditu obra horiek. Aurreikusitako aurrekontua 220 milioi euro ingurukoa izango da obra zibilerako eta horietatik 2 milioi euro eraikuntza proiektua idazteko izango dira. Eusko Jaurlaritzak aurreratuko du obren diru kopuru hori eta obren gastua konpentsatzeko behar diren gutxitzeak egingo dira kupoaren bidez. Bestalde Adifek 52 milioi euro jarriko ditu gainegitura eta instalazioak egin ahal izateko. Bestalde Jaurlaritzak argi berdea eman dio Gipuzkoako Astigarraga, Oiartzun eta Lezo arteko abiadura handiko trenaren obrak
aurrera eramateko eta hitzarmen horri argi berdea eman dio, eta txosten informatiboak adirazten du, bertan jasoko duen behin betiko datua zehaztu ez den arren gutxi gora berako aurrekontua 380 milioi eurokoa izango dela. Jaurlaritzaren Kontseiluak argi berdea eman dio Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako Gobernuaren arteko hitzarmenari abiadura handiko trena Bilbora sartzeko lanez arduratzeko aukera emango diona Euskadiri. Gutxi gora bera 6,2 kilometroko tunela da eta 220 milioi euroko aurrekontua du. Aldiz, Araban begirada jarrita udane, bertan Euskal Autonomia Erkidegoko ur gaineko lehen planta fotovoltaikoa jarri du Emika Solar enpresak, ez da zer gehiago dakigu. Laguntzen zenbatekoa 54 milioi eurokoa izango da eta laguntza osoa nekazaritza bermatzeko Europako funtsak finantzatuko du. Besteak beste laguntzen helburua da belaunaldien arteko erreleboa lortzea, nekazaritza sektorea modernizatzea, elikagatean berrikuntza eta lehiakortasuna sustatzea, nekazaritzako elikagaien industria babestea eta kalitate bereizgarrien balio erantsia indartzea eta halaber, ingurumen eta paisaia naturala babestu nahi dira eta nekazaritzako inguruan oinarrizko zerbitzuak hornitu eta nekazaritzarako eta itsasertzerako inguru horietan lanpostu berriak ere jarri nahi dituzte. Gogoratu eskaerak aurkezteko epea azken eguna apirilaren 30 larunbat honetan izango dela. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza politika bateratuan 2022ko emango diren zuzeneko laguntzak iragarri ditu. Ekitaldi honetako laguntzen zenbatekoa 54 milioi eurokoa izango da eta laguntza osoa nekazaritza bermatzeko Europako funtsa finantzatuko du. Hauek ondoren gobernu autonomikoaren erakunde ordaintzailearen bidez ordainduko dira. Besteak beste laguntzen helburua da belaunaldien arteko erreleboa lortzea, nekazaritza sektorea modernizatzea, elikagatean berrikuntza eta lehiakortasuna sustatzea, nekazaritzako elikagaien industria babestea eta kalitate bereizgarrien balio erantsia indartzea. Halaber, ingurumena eta paisaia naturala babestu nahi dituzte, nekazaritzako inguruan oinarrizko zerbitzuak hornitu eta nekazaritzako eta itsasertzeko inguruan lanpostuak sortu eta dibertsifikatu. Baina gogoratu eskaerak dagokion eskualdeko nekazaritza bulegoan edo legeak aurreikusitako edozein lekutan aurkeztu behar direla, eta aurkezteko epea datorren apirilaren 30 amaituko dela. Hala ere nekazaritza eta abeltzaintzako zuzendariaren ebazpen bidez aldatu ahal izango da epea, beti ere Europar Batasunak horretarako baimena ematen badu. Hala baina laguntza eskabideak onartuko dira ezarritako epea amaitu eta hurrengo 25 egun naturaletan. Baina atzerapena 25 egun baino gehiagokoa bada eskaera onartezintza joko da. Aurretik aipatu bezala Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde ordaintzailearen bidez egingo dira ordainketa horiek. Izan ere funtsak Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu orokorretan jasotzen dira. Araudi komunitarioak eskatutako baldintzak bete ondoren erakunde ordaintzaileak laguntzen onuradunei ordainduko die. Laguntzen kudeaketa Foru Aldundiei dagokie eta horiekin sinatutako hitzarmenen arabera Foru Aldundiek sartuko diete onuradunei laguntzaren zenbatekoa. Ondo da, udane orain Bilbora ingo dugu jauzi, 59 egun daramatzate greban, Beherangoko Alkontza enpresako langileek Irizar taldea kooperatibak ezarri nahi duen lan erregulazioaren kontra. Astelenean enpresako bateak berriro ireki ziren, 8 astez itxita egon ostean, gaur goizean protesta egin dute grebalariek fabrikaren atarian eta istiluak egon dira beste behin ere Bilbon Aiera Durreta kazetaria. Beherangoko Alkontza fabrikako langileek greba mugabean jarraitzen dute eta gaur 3. egunez plantako ateak ireki dituzte. Egunero legez protesta egin dute fabrikaren atarian eta greba hausleak lantegira sartzen ari zirela istiluak egon dira. Labeko ordezkariak salatu duenez gainera 2 grebalari identifikatu dituzte eta baten kontra modu bortitzean egin dute ertzainek. Beherangoko Alkontza fabrikako langileak greba mugabean daude. Irizar taldeko zuzendaritzak ezarri nahi duen enplegu erregulazio espedientearen kontra. Grebaren 59. eguna da gaur eta egunero bezala langileek elkarretaratzea egin dute lantegiaren atarian. Eta grebara batu ez diren langileak sartzen ari zirela tentziuneak bizi dituzte. Sartzen ari zirenean,
hartu diete lapeko kide bateri eta lapeko bikidei, eta sartu diete barrura, jipoitu diote pilo, eta identifikatu dioste. Bateri izan diote zigortuko diotela, beltzeri jotzeagatik. 8 astez egon naitzita Alkontzako planta. Astelenean berriro ere ateak ireki zituen. Ostiralean deitu zigun gerenteak, nor gestion jarri duen gerenteak, Angel Bielsa, eta esan zigun astelenean sartuko zirela bai ala bai. 38 behargin kaleratu asmo du enpresak, negoziazioek momentuz porrot egin dute. Langile batzordeak urtebeteko lan erregulazioa proposatu zuen, eta enpresak ez zuen onartu eta 25 behargin kanporatu zituen. Gu saiatuko gara horrekin hitz egiten, hau konpontzen, baina oso zaila da. Ostera 40 greba egun burutu ondoren Bizkaiko autoeskoletako irakasle eta administrazio langileen lan gatazka amaitu eginda dela eta Komisiones Obreras sindikatuek aurre akordioa lortu dute APABI patronalarekin. Lan hitzarmen berriak besteak beste 30% soldata igoera jaso du, zer gehiago dakigu aiera. Bizkaiko autoeskoletako langileen lan gatazka amaitu da eta 30% soldata igoera adostu dute. 40 greba egun deitu zituen elak eta Komisiones Obrerasek aldiz 3 greba egun. Hori bai, biek akordioa lortu dute APABI patronalarekin. Edonola ere elak ziurtatu duenez, langileek grebetan erakutsitako indarra eta elaren erresistentzia kutza funtsezkoak izan dira APABIk aurre akordioa sinatzeko. Bizkaiko autoeskoletako langileek lan hitzarmena berritu dute 12 urteen ondoren. 40 egun greban egon dira autoeskoletako irakasle eta bulegariak, baina azkenean APABI patronalarekin akordioa erdietzi dute. Akordioa sinatu dute Komisiones Obreras eta ELA sindikatuek, eta ELAk adierazi duenez, 12 urtez izozturik egon diren kapilaren araberako eguneratzeak berreskuratuko dituzte. Hala, soldata 126 igoko diete 4 urteko epean, eta igoera hori mailakatua izango da. Soldata igoera horrez gain langile guztiek 1.200 euroko gutxieneko soldata izango dute. Eta igoerez harago 400 langile inguruko kolektiboak lan baldintza hobeak izango ditu lanitunari esker. Esaterako irakasle ez diren langileen lan astea, 40 ordutik 38 jaistea eta ordutegia arrazionalizatzea, astenetik ostiraleko jarduna izatea eta arratsaldeko 8 arte. Elak alaber prentza oharbidez adierazi duenez positiboki baloratu du sinatutako akordioa. Lan gatazkoekin bukatzeko berriz bigarren greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko eraikin eta lokalen garbiketa sektoreko beharrinek lan baldintza duinen defentsan ELA, LAB eta SK sindikatuek deitu dute lan ustea 1.200 euroko gutxieneko soldata 15 ordainsarietan ematea aldarrikatu dute. Eta horrez gain lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu ere. Nola joan da gaurko eguna aiera? Bizkaiko eraikin eta lokalen garbikuntza sektoreko langileek bigarren greba eguna izan dute gaur eta grebak jarraipen zabala izan du. Lan baldintza duinen alde LAB, ELA eta ESK sindikatuek deitu dute lan ustea. 1.200 euroko gutxieneko soldata eskatzen dute 15 ordainsarietan. Izan ere egun, Bizkaiko sektoreko langileen soldata ez da 16.000 eurora iristen urtean eta gainera gehienek lanaldi partziala dute. Gaur bestetik ESKak eta LABek itzialdia egin dute eta gaur ezik maiatzaren 10ean, 11ean eta 12ean greba gehiago egingo dituzte. Lan gatazkak albo batera utzi da beste kontu bat argindarra merkatzeko sistema bat adostu dute Europar Batzordeak, Espainiak eta Portugalek, Madrilek eta Lisboak 30 euroko gehienezko muga jarri nahi zioten gasari, baina 50 eurokoa onartu behar izan dute azkenean. Iberiar penintsulako argindar merkatu bateratuak aurki izango du. Prezioak jaisteko tresna bat Teresa Riberak eta Duarte Cordeirok urrenez urren Espainiako eta Portugalgo gobernuetan energiaz aritzen diren ministroek akordio bat lortu dute Europako Batzordeak
batzordeko lehiarako komisioarekin gasari jarri beharreko gehienezko prezioaren inguruan. Argindar sorkuntzarako gas megawatt orduari 30 euroren prezioa jartzea proposatu zuten Madrilek eta Lisboak, baina kopuru hori txikiegia zela argudiatu du Bruselak eta barne lehiari kalte egingo diola. Zabaldu dutenez, 40 eurokoa izango da hasieran mugan, baina progresiboki handitu beharko dute hurrengo hilabeteetan eta indarrean izango den urtean batez besteko gehienezko prezioak 50 eurokoa izan beharko du. Gaur 50 eta 55 euro artean salerosten ari da, gas megawatt ordua herberetako erreferentziazko merkatuan. Eta gasa aipatuta, Gazpromek egin die gas hornidura Poloniari eta Bulgariari erregaia ez dutelako errubluetan ordaindu, bi herrialdeeko arra jaso dute Gazprometik eta ondoko adierazi die haien herrialdetatik barna Europako beste herrialdetara garraiatzen jarraituko den gasaren zati bat eurentzat hartzen baldin badute, konpainia errusiarrak beste hainbeste murriztuko duela gasemaria. Erabaki horren ondorietako bat gas naturalaren prezioaren jauzi ikusgarria izan da Europako gasaren gerokoak 20 garestiago salerosi dira goizean, 117 euro eta megawatt orduan. Errusiako gas naturala errubloetan ez dolarretan ordaintzeko derrigortasuna martxoan dekretatu zuen Vladimir Putinek adiskide ez diren herrialdeentzat. Horrekin nolabait Europarren gasarekiko menpekotasuna baliatuz errubloaren balioari eutsi nahi dio, moneta errusiarra ahulduta dagoelako mendebaldearen zigor ekonomikoen ondorioz. Bada Ukrainan aurrera eramaten ari den gerraren ondorietako batzuk aipatuta beste arlo bati helduko diogu jarraian. 2 hilabete dira Ukrainako inbasio hasi zela eta 2 aste dira Txernobil elkarteak antolatutako lehen autobusa errefuxiatuekin Euskal Herrira iritsi zela, bigarrena aurreko astean heldu zen, beraz tartean beste hainbat saiakera izan dira. Bada hortaz aritzeko gurean izan da gaur gonbiatu nagusi gisa Gurutze Intxaurbe, Txernobil elkarteko voluntarioa, halaxe mintzatu zaigu Ukrainara begira. Oraindik direla 2 astera arte ez dugu eduki informaziorik. Badakizue zelan hasi zenean inbasioa, tropak sartu ziren Bielorrusiatik eta gure herriak edo gure umeak daude Txernobil eta Kieven artean. Orduan, komunikazio guztiak apurtu egin ziren eta ez dugu eduki, ez da notiziarik, ez da komunikaziorik, ez da esebez. Orduan, oso zaila izan da, telebistan ikusten ziren herri batzuk, baina gure herriak ezer jakin gabe egon gara eta oso zaila izan da hortik. Bestaldetik etxeko kontuetan iluntze honetan Berriozarren izango da Nafarroagoi begira nola moldatu direnan Iruñako erreakzioko lagunak. Berriozarren izeba hasi zen duela urte pila bat, eta niri sortu zitzaidan grin hori, sokan ibiltzeko, herrikiroletan ibiltzeko. Soka Berriozarren beti egon da oso errotua, eta orduan erabaki nuen sartzea taldean. Urtetik ona estudio pila bat sortu dira. Lehen igual betianik Aldezarren izan dira estudioak, 3-4 zeuden, eta gero horretik pasazien igual 10 bat izatera, oso ezberdinetan, eta baina orain 50 inguru daude Iruña herrien. Hau da zure estudioa, hemen ikusten dugu pintxatzen duzula, viniloak hemen dituzu. Viniloak hemen, musika beltza eta elektronikoa, eta jazz, musika funk, afrobeat, eta Fela Kuti, por ejemplo. Denetarik, dago denetarik, baina zu zer zara artista bat, ez soilik musika, dantza ere bai. Bai. Dantza kontatu pixkat dantzaren historia.
Nafarroatik Arabara aipatu dugu ezer egunotan eta iritsi da ordua bihar da Arabarren egun handia San Prudentzio, baina ohi bezala bezperan gaurko egunarekin emango zaie jaiei hasiera. Gasteizen urtero legez erretreta eta danborradarekin egingo zaio festari. Maiatzaren batean amaitutzat emango dituzten jai egun hauek ordea Estibalizko Andre Mariaren egunean. Arabako jaien egitaraua bere horretara bueltatu da pandemiak eragindako 2 urteko geldialdiaren ondoren. Hala, San Prudentzio eta Estibalizko Andre Mariaren jaien txanda da orain. Apirilaren 22an abiatu dira ospakizunak urteroko pregoiaren bidez. Gasteizko Probintzia Plazak hartu du lehen aldiz ekitaldia arratsaldeko 8etan Maria Angeles García Fidalgo Bioaraba Osasun Ikerketa Institutuko zuzendari zientifikoaren ardurapean. Ia 80 jarduerez osatutako egitaraua antolatu dute, esaterako larunbatean hilaren 23an zenbait txaranga kalejiran atera ziren 36. fanfarre eguna ospatzeko. Elkarte gastronomikoen lehiaketa eta Arabako kuadrilen erakusketa ere izan ziren eguneko jardueren artean. Egun nagusiak izango dira hilaren 27, 28 eta maiatzaren 1. Gaur arratsaldean joko dute erretreta 8etan eta Udalaren Folklore Akademiak hartuko du parte. Ordu bete geroago, Probintzia Plazara leku aldatuko da festa Arabako Foru Aldundiko trompeta joleen eta atabalarien eskutik. Gaueko 11:00 hiriko gastronomia elkarteek danborrada egingo dute Alde Zaharrean eta Erdialdeko kaleetan. 28an hotz San Prudentzio egunean, Armentiako zelaietan izango dira ospakizunak. Lehen protagonista meza izango da eta ostean ohorezko aurreskua dantzatuko zaie herrialdeko agintariei kanpoaldean. Arratsaldeko 6etan trikidantz taldeak emango dio hasiera festari. Maiatzaren 1ak Estibalizko Andre Mariaren egunak amaiera emango dio festa garaioni Santutegiko errehomeriaren bidez. Gasteizen antolatutako ez gain, Arabako beste herri batzuetan ere izango dira hainbat jarduera, besteak beste Trebinun, Laudion, Amurrion eta Oionen. Eta bukatzeko aipatu dugu Lerroburuetan ere eskakitan taldeak agur esango du 14 urteko ibilbidearen ostean hala agur esateko bira bat egingo dutela esan dute eta laster iragarriko dituzte datak bitartean oharrarekin batera euren azken abestia argitaratu dute bat bi izena duena eta horrexekin agurtuko zaituztegu gaurkoan. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez zure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.